Dena prest dute Baionan, bestei hasiera emateko. Gaurtik igandera arte, 100.000 pertsona bilduko dira Lapurdiko hiriburura. Herriko etxeak egitarau ofizial antolatu du, baina herri mugimendutik ere dozenaka hitzordu prestatu dituzte, bestak bestela pasatzeko asmoarekin. 10 urte beteko dituzte, besta herriko euskaldun eta parekideak antolatzen. 7etan egingo dute irekitze alternatiboa, San Andres plazan dagoen Xina ostatuko balkoitik. Eta ondoren, Sister of a Down eta MG banda taldeen kontzertuak izango dira Patxa plazako txosnagunean. Eraso sexistei erantzuteko protokolo bat ezarri dute aurten ere herri mugimenduko elkarteen artean. Iruñeko San Ferminetan abiatu lana dute eredutzat eta Baionako herriko etxea bide hori segitzera eraman nahi lukete. Baikor baloratu dute eraso bat gertatuz gero herriko etxeak bere aldetik salaketa jartzea, baina ez dute azten herriko etxeak urte luzetan arazoa ukatu izana. Ez dira, erraz aztekoak 2005ean Jean Genetek Baionako auzapezelarik egindako adierazpenak. Goizaldean emakumeak gainekoak enduta eta tangarekin dantzan aritzen badira, bortxaketak eta sexu gehiegikeriak errazago gertatzen direla esan zuen Genetek. Honen bestez, herriko etxeak egin dituen aurrera pausoak hainbat kolektiboren bultzadaz egin dituela gogorarazi dute. Bestalde, segurtasun neurri zorrotzen artean bada ere, besta normalak nahi ditu herriko etxeak. Nizan izandako atentatuak eta larrialdi egoerak erabat baldintzatu zituzten iazkoak, ekitaldi asko ez ziren egin, eta militarrek eta poliziek hartu zuten Baiona bestetako 5 egunetan. Aurtengoan ez omen da hainbesterainokoa izango, baina segurtasun neurri zorrotzak aurrikusi dituzte.